Soziolinguistika klusterraren 5. jardunaldiak burutu berri dira Donostian. 5. edizio honetako gaia izan da kulturaren transmisioa. Hala, hedabideetan, euskalgintzaren eta euskal kulturaren sorkuntzan, hezkuntzan, zein kulturaren transmisioa lantzen den bestelako eremuetan dabiltzan, aditu eta profesionalen elkargune bilakatu da. Aurten Mondragon Unibertsitateko sorguneak ikertegiak hartu du klusterra antolatzeko eginkizuna. Donostian elkartu dira egun batez kulturaren transmisioa eremu desberdinetan aztertzeko hausnarketa foroan 100 lagunetik gora. Interesgarria iritzi genion gai hau lantzeari, premiazkoa eta garrantzitsua ikusten dugulako, testu inguru bat ematen diolako egiten ari garen lanari, eta horretaz aparte, alarma batzuk ere ikusten ditugulako zentzu horretan. Eta alarma horiek nolabait lantzeko azkenean topagune bat sortzea izan da helburua, plataforma jartzean non agente diferenteek beren ikuspegia plazaratuko duten, eta hemendik abiatuta irtenbide klabean, ikerketa, garapen edo berrikuntza klabean hainbat gauza edo proiektu edo lan ildo garatuko dituela pentsatzen dugu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Donostiako Udalaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Kutxaren babesean, kulturaren transmisioa zertan den ahuleziak, indarguneak, aukerak, etorkizuneko erronkak, eginkizunak eta estrategiak planteatu dituzte besteak beste. Hasiera Mondragon Unibertsitateko sorguneak ikertegiak eman dio. Jon Sarasuak kultur bizitzaren azterketa kualitatiboaren emaitzak, ondorioak eta proposamenak hitzaldian honakoak jendarteratu ditu. Pixka bat, saiatu naiz euskal kulturgintzaren aurrera begirako estrategia batzuk aletzen, ez da? Estrategia gau da, non gaude, ze koiunturaten gaude, koiuntura analisi bat egiten euskal kultura eta oroar euskaltasuna edo euskararen egoera honetan, eta aurrera begira helburu kateak edo estrategiak kokatzen, ez da. Egin dugu pixkat irakurketa bat aurretik, oinarri batzuk ulertzeko nundi begiratzen diogun guk euskal kulturgintzari, euskal kulturgintza zer den guretzat, ze funtzio betetzen duen iztun komunitatean, momentu honetan ze koiunturatan da ze arrisku eta aukeren aurrean aurkitzen den, eta zein izan litezken aurrera begirako garabideak, ez? Eta, pixkat hori da landu duguna. Uste duk badala begiratu sakon bat edo begiratu bat euskal kulturgintzaren zuntz edo ehun bizienei, ez? Eta aurrera begirako galdera batzuk egiten ditugula, ez? Eta hortik aurrera gero, aditzez bukatzen diren, hau da, zer egin horri erantzuten dioten estrategia batzuk planteatzen ditugu, 10. Aurrera begira, eragile publikoentzat, baina baita ere euskal kulturgintzako eragile sozial eta individualei begira. Baina zer da soziolinguistika klusterra eta nola sortzen da? Soziolinguistika klusterra 2004an sortu zen, hain zuzen ere, 2000ko azaroan Euskal Soziolinguistika Institutua sortzen sinposiumaren erakunde antolatzaileek hizkuntza normalizazioa xede duen jardunaren azterketaren emaitza bat bezala. Han ikusi baitziren ezagutza soziolinguistikoaren ikerketa eta zabalpen gune baten gabezia eta beharra. Soziolinguistika klusterraren funtzioetako bat da ikerketa, garapena eta berrikuntza egitea soziolinguistikaren eremuan, baina horretarako ezinbestekoa zaigu gure inguruan ditugun erakundeen gana jo eta beraiekin batera interesgarriak izan daitezken hainbat eremu lantzea. Kasu honetan kulturgintza, euskara eta hor bien artean egon daiteken zubilana edo trakzio lana aztertu nahi genuen, eta horretarako jo genuen gure bazkideetako baten gana, ueziren gana, eta ueziren baitan sorguneak izeneko ikergunera, beraiekin batera landuz ezaten gai hori. Noski, klusterrak askotariko funtzioak eta lanak betetzen dituela. Esaterako euskararen kale erabileraren neurketak egiten ditu, ahozko hizkuntza erabilera behaketa bidez neurtzeko metodoen garapena egiten du, transmisioa indartzeko programen aztertzea, gazteen erabileran eragiten duten faktoreen aztertzea, bikoteen artean hizkuntza ohituren aldaketa, nerabeak eta sare sozialak eta abar. Bide horretan ikerketa eta edapen lan itzela egiten du. Soziolinguistika ikastaroak antolatzen ditu, udako ikastaroak eta beste abar luze bat.
Honak honetan baina urteroko jardunaldietan zentratu gara. Jardunaldiak helburu diferente ditu eta maila diferentetako helburuak, ez? Bat, 100 lagun elkartzea egun batean, soziolinguistikaren inguruan interesa dutenak, beraien artean elkar ezagutzea, beraien artean egotea, hitz egitea, trukatzea, eta hortik bat aurrera bakoitzak interesgarriak iristen dituen gauzak elkarrekin lantzea. Hori izan daiteke helburu bat, baina helburu horietaz gain ikerketa garapen da berrikuntza gune bat izatez gain klusterraren lana bada sortzen den soziolinguistika ezagutza hori edatzea. Eta edapen horretan gisa honetako jardunaldiak guretzako plataforma interesgarria dira. Ez guretzako bakarrik, baita ere gurekin batera, kasu honetan sorguneak bezalako entitate batek edo eragile batek izan dezan baita ere berak egiten duen lan hori plazaratzeko aukera, soziolinguistikoaren barruan kokatzeko aukera, eta pixkanaka joan da dela hortikan aurrera bata bestearen arteko harreman sare bat sortzen eta garatzen. Soziolinguistika klusterraren funtzioetako bat aipatu bezala ikerketa eta garapena eta berrikuntza sustatzea da, baina sustatzea bulegoan gauden 6 lagun edo lagunen arteko ikerketa garapena eta berrikuntza, baizik eta inguruan, unibertsitate mailan edo bestelako maila bateko ikerlariek sortu dezaketena hori sustatzea. Eta horretarako interesgarri zaigun adibidez, hausnartu bezalako sari batzuk sortzean non aitzaki bat bilatuko zen urtero interesa duen horrek garatu dezan bere ezagutza hori, ikerketa hori egin dezan eta ikerketa hori gero edatu duen. Eta gainera errekonozimendu bat izan dezan maila honetan egiten den ikerketak. Agian beste maila batzuetako ikerketarekin alderatuta, ez dakit, ez daukalako prestigiorik eta guk prestigiatu nahi dugu gai hau. Esan bezala jardunaldiotan, Jon Sarasua eta Sorguneak ikertegiaren parte hartzeaz gain, kulturaren transmisioa hedabideetan, sorkuntzan eta hezkuntzan tailerrak izan dira. Sorkuntzaren tailerrean, Igor Elortzak eta Gotzon Barandiaranek eraman dute gidaritza. Hezkuntzarenean, Jasone Aldekoak Arratiako esperientzia kontatu du. Hezkuntzan eta euskararen eta kulturaren transmisioan hainbat urtetan egin duten lanaren eta aurrera eraman dituzten egitasmoen gainean. Edabideen tailerra Alberto Barandiaranek egin du eta besteak beste edabideek errealitateren sorkuntzan edo hizkuntzaren estandarizazioan jokatu dezaketen papera aritu da. Hausnartu sariak ere eman ziren jardunaldietan, eremu horretan egindako lan bat saritu da beste behin. Horrekin batera gero hausnartu sarietako lan guztiak beti bat aldizkarian argitaratzen ditugu, horren nolabaiteko divulgazio bat izan dezan, eta iritsi dadin azkenean baten hartzaile diren profila hori duten hartzaileen gana ez da. Azken hitzaldia berriz, Eduardo Apodakak egin zuen. Nik ez dakit, ni daukadan sensazioa da ez degula denboraz eta epe luzerako estrategiak lantzeko patxadarik hartzen. Azkenean, bai klusterra bera, baina baita klusterraren inguruan dauden erakunde asko eta asko ikusten ditut eguneroko lanari emanak. Eta zentzu askotan perspektiba galdu egiten dugu ez. Ez dugu hartzen behar adina denbora pentsatzeko noruntza joan nahi dugun, nola joan nahi dugun, norekin joan nahi dugun, ze utxune ditugun, zer egin beharko dituen utxune genditzeko. Eta nik zentzu horretan hausnarketa saio hauek edo jardunaldi hauek modu horretara planteatu nahi nituzke ez. Eguneroko errutinatik ihes egiteko aukera moduan ez, eta aukera moduan aipaturiko horretarako ez. Goazen denon artean pentsatzera zer den garrantzitsua guretzat, goazen pentsatzera etorkizunean zer nolakoak izan nahi dugun, eta goazen denon artean bide hori marraztera ez. Gero egia da bide hori marraztetik edo ametset egitetik, eguneroko praktikara beti jauzi badagoela ez, baina ez nau horrek hainbeste kezkatzen, gehiago kezkatzen nau denbora ez eskaintzeak benetan garrantzitsua diren gauzei. Guretzako hau ez da egun bateko jardunaldi egin eta zerbait hor bukaera duen zerbait ez, gehiago ikusten dugu aitzaki bat, jendea elkartu, jende horrek beraien artean harremanak egin, baina horretaz gain guk ere egingo dugu honen gaineko irakurketa bat, hau da ez dugu jardunaldiaren emaitza ez da jardunaldia bera, da jardunaldi honetatik eratorrita sortu daitezkeen ikerketa, garapen eta berrikuntza proiektuak. Ez gu bakarrik landuko ditugunak, baita ere gure inguruko gainerako erakundeekin landuko ditugunak. Azkenean etorkizuna ikusten dugu
nerbio sistema orokor bat bezala, non dena alor asko elkarrekin lotuta dauden, eta guk ikusten dugu horrela lan egiteak badituela bestela ezinezkoak liratekeen emaitza batzuk.